Biak bat elkartea Altsasun jaio zen, eta haren helburu nagusia hauxe da. Animaliek lagundutako eskuartzen bidez, aniztasun funtzionala duten edo zailtasun sozialean dauden pertsonen ongizatea hobetzea. Eta Biak bat elkarteak animaliek lagundutako terapia, hezkuntza eta aisia programak jartzen ditu martxan. Pertsonon eta animalien arteko elkarlanaren onuren bidez. Beno, orain Biak bat elkartearen mikrodokumentala ikusiko duzue. Eta bizipoza.eusen 10 elkarteen mikrodokumentalak dituzue ikusgai. Izan babesle, izan voluntario. Eta bizipoztu zaitez, munduak guztiontzat beharko luke. Aupa Biak bat elkartea eta gora bizipoza!